Suitzako hiriburua ez, baina hiri ezagunena eta handixena bada Zurich, gaurkoan bertara goiaz, eta gure gaurko protagonista Andoni Markaide Arrasatearra izango da. Asiako hego-ekialdia. Han Vietnam, Tailandia, herrialde horiek azken aldizan oso moda-modan dauz, niretako ondikon pendiente dauzkoten lekuak die, eta gogo asko daukun arutza juteko. Kadiz iria edo Kadizeko ondartzatik gertu dauen herri horietako bat. Oso leku positiboa dela, oso jente jatorrakin, eta, paradisua egisa esan da munduan. Grekera daukot buruan azken aldizan, egisa esan da etimologia aldetik badaukogu ia grekeran ezagutza apur bat, badaukot hartu emuna Greziako jentiakin eta gustatuko jaten haiek gehiago eta gertu gautik ezagutzia. Enaz hau sartuko erantzutera. Esango nauke hizkuntza danak balixo daudiela eta nordak etorkizunean non egongo dien interesak eta beharrak, oseak epela edo hotza eta euskixa alba da. Kaixo Andoni, zer moduz? Haupa, atzalde hon. Urduri, ontxe bertan urduri egiz esan da. Baina, gustora. Udaberrixan sartu berri gauz, negua zemoz fanda Suitza alde hortan. Hotz eta luze. Egon grisak luzatuen jaku, ondikon be, naizta udaberrixan atiaten egon ez die guztiz jun, beraz nahiko luze. Pozik nau, egualdion hartzeko. Eta zela zainketan zau, Suitzak? Ondo. Gaur egun nire etxia da. Eta oso gustora nago hemen. Badira urte batzuk ia, ezta? Arrasatetik urten zinela? Bai, ni junitzen Arrasatetik 17 urtekin, selektibitatea bukatu eta junitzen Bilbora ikastera. Zer ikasi baino lehenago non ikasi aukeratu nagoen. Eta hor fokua Bilbon jarri eta gero etorri ziren ikasketak. Eta bukatu eta gero bainaukon gogoaia apur bat beste autuak beste modu batera egiteko eta hor junitzen praktika batzuekin Noruegara. Irakasle baten bitartez eta unibertsitatetik. Eta han bukatu eta gero argi nauko nire ikasketa, nire formakutza handikon jarretzia nahi nahuela, eta orduan master bat egitera junitzen Valentziara. Valentziako eskola politeknikoan ikasi nauen, eta handik elkartruke ikasle bezala etorri nintzen Zurichera. Orduan hasiera baten heldu nintzen Zurichera urte erdirako, eta azkenian urte erdi hori luzatu zen urte kurso ikasturte oso batera, eta ikasturte hori bukatu eta gero lanean hasi nintzen, eta ordu geroztik hemen. 2017an, fan zinen lehengoz, Suitzara, eta 8 urte pasaudia ja ordutik. Ez dakit ze oroitzapen dakotzun orduko hartakoak, edo zela lur hartu zeben Suitzan? Bai, hasieran iritsi nintzen nien, enakixen zenbaterako nentor, enakixen, oso denpora gutxirako nentorren, gero jun ginen luzatzen. Momentu hortan, pentsena jartzen baldin manez, orduan, 23 urte nauzkon, eta gogoratzen dut oso gara politxango du. Nik Zuricheko irixan ikasi nauen, eskola politeknikoa irixan bertan dau, eta garai hartan bizi nauen irixa zeharo, egunetik gauera. Ditzekinen beti zehozetan, zerbeza merkiak topetan, denboria gauken, irixan egoteko, eta hori apreziautan nagoen eta hori botatzen dut falta gain bai batzuetan. Zertan aldatu zara zu zeu, 8 urte honetan? Aldatu bazara? Bai, aldatuko nintzen, bai. Nagoen, 8 urte enakixen gaur hemen gogo nintzenik, eta bai, supongo aldaketa edo evoluzio bat egon dala, baina, orduan 23 urte nauko, 21 dukot. Beraz, suposatzen dut hori Zuritzen, Arrasaten edo Bilbon antzerako izango zala. Hizkuntza aldetik esaterako? Bai, hizkuntza aldetik gu elebidunak gare zorionez, jaiotzetik, eta gero inglesakin egisa esan da ate asko zabaltzen da horrek Suizan, nire enpresan kasuan adibidez gure laneko hizkuntza inglesa da. Enpresa oso ondisa da eta mundu mailan eta regulazioek eskatzen daude gauza asko inglesez alabearrez izatia, beraz hola da. Gero horrez gain, Suizan inglesa ez da hizkuntza ofizial bat, Suizan frantsesa, alemana eta italiera egiten die, eta Zuritzen kasuan alemana. Orduan ni hasi nintzen alemana ikasten ona etorri nintzenean, eta aurretik frantseseko daukon ikasketa horiek ikastolan eta gero akademian ibilitakoa, gaurko nire hizkuntza errealitatea bastante anitza da, egisa esan da. Alemanez, egunerokoan moldatzeko lain bai? Bai, egisa esan da lanian ez dauku beharrik,
baina lanetik kanpo juterakoan bai alemana da hizkuntza, eta gero gainera hemen Suizan dauken berezitasuna da, bertan hitz egiten den alemana ez dela Alemaniako alemana bezalakoa. Hemen badaukie dialekto antzeko bat, gainera hiri eta kantoizkainto ezberdina dana, eta orduan horrekin bai egiten dagoena da asko beraien euren burua asko zabaldu, asko ireki beste azento batzuetara, gauzak esateko beste hitz batzuetara, eta nik uste dut hori alemana ikasten da bilenantzako mesedegarria dela, ez da inoiz aurpegi txarrik jartzen, esaten dagoa, beste nonbaitetik etorriko da. Eta hola. Baina bai hizkuntza ofiziala da alemana, aleman normatibua, Alemanian hitz egiten den berdina. Orduan badauki hor, eta eurak gainera esan dago bi hizkuntza ezberdin diela, eta egisa da oso ezberdintasun asko daukiela onartzian. Lehen galdetu dut, zu zeu zertan aldatu zaren, Zurich aldatu da 8 urte honetan? Bai, aldatu da, ez dakita inbestetan, karo, 8 urte hauetan, COVID-a egon dabe bai tartian, eta horrek mundu aldatu da bera bat, ezta? Zuritzen adibidez gogoratzen az lehen ikasle garaian, COVID aurretik zana, asteburuetan eta hola askoz, buia asko egoten zan. Eta COVID-az geroztik, oin ja nahikoa lasaitu die gauak, eta, bueno, adibidez, bentajetako bat da, lehen asteburuetako autobusak ordaindu egin behar ziela eta engrazizie. Eta adibidez, asteburutan eta isialdirako ze eskaintza dako? Zurich eta netik dauko. Zurich bada hiri bezala ez da ondixa, Bilbo baino apur bat ondixago izango da, baina bada Suitzako hiri handixena. Kontzertuak eta hola internazionalak dien kontzertuak, festivalak, Zuritzen edo Zurich inguruan izaten dira sarri, eta horrek eskaintza asko emuten dau. Eta gero horrez gain, Suiza bera herrialde bezala nahiko txikina da, beraz, naizta Zuritzen bizi oso samurra da beste hiri batera jutia edo beste herri batera jutia. Eta horrez gain, Suizak asko daukona da naturaldetik mendia, edurra eta lakuak gureine. Lanari dagokionez, Andoni, Roche enpresan diharduzu, ezta? Zertan? Roche enpresan hasi nintzen ikasketa bukatu eta hilabete gutxira, bertan garapen ingenieru banaz, eta egiten dugu gure produktuak die PCR-a automatizatzen dauen instrumentuak edo makinak, laborategira begira beti. Bueno, Rochek produktu asko dauko, farmazia arluan, eta baita be diagnostikoen edo testen arluan, eta nire kasuan ni ingeniero bezala nabil lanian, beraz ni instrumentuekin nabil lanian, instrumentuak garatzen eta instrumentuak mantentzen. Merkauan dauzen tartian, igual parte batzuk aldatu egin behar die proveedoreak aldatu dauelako zerbait edo olako asuntuetan ibiltzen az. Eta lan mundua, Suitzan, zela dau? Egia esan da, Suitzan, bai, baldintzak ez txarrak, baina esango dut oso herrialde langilea dela. Suizako lan gehienak 42 orduko lanaldia dauki aste barruan, eta Australian atzaldeko lauretan lanian jarraitzen da, eta bai, hortan badie oso hortara oso fokauta dauz. Eta bai, bestela, nik egitza esan da gehien apreziatzen dutena da lan baldintza horien barruan daukogula flexibilitate asko. Ordutegiekin, lan egiteko lekuakin, etxetik edo bulegotik lanain, eta horrek asko arintzen dau lana eta bizitza pribaua bateratzea. Eta oporraldetik, hau da, oporrak adbidetzen dutzu, etxera bisitatxo bat itia, edo ez, edo? Zorionez, bai, bastante erreza daukou. Suiza ez dagoen jurrin, eta Bilbotik hegaldi zuzenak dauz, edo Bilbora juteko bai. Eta horrek adbideratzen dago, bai, noizian behin, 3 hilabetian behin edo saiatzen etxetik bizita bat egiten, familia ikusteko, lagunak ikusteko, eta bai, hori eskertzen dabe bai egiz esan da. Eta hemendik ara, hau desatzu bisitan? Gure baino gutxi hau.
Eta aurrera begira Andoni, ja bukatzen goiaz, hor ikusten duzu zure burua? Bai, bueno, lehen zantzuten moduan nire etxia hemen dau, nire bizitza hemen da gontxe bertan, eta ez dut ezango betirako edo inoiz jungoena zenik, baina bai, momentuz behintzat hola jarraitzeko asmoekin. Oso ondo, Andoni, mila esker, plazer bat, ondo segi. Zurieneko. Arte. Taldeon.